Kaixo, Eneko Atxa Azurmendi sukaldaria naiz, eta, bueno, ba, momentu zai hauetan, nahi dotxuetena adierazi, bertan bierrien zabizien guztiz hori, da, ba, bizotzetik urtetan jaten zen berba handizenak, ez da? Eskerrik asko, benetan, ez dakizue, zenbat miresten dugun egiten zabiziena. Jakin biozue, konstiente garela, zenbat jokatzen gara izarien, zeuen partetik. Eta benetan, bizotzez, eskerrik asko, ahondi bat, miresten zaituztegun, mi esker.